Arratsaldeon guztioi, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza legean, euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzeko eskatu dute 73 kulturgileek eta sortzailek Eusko Jaurlaritza prestatzen ari lege berriari proposamenak egiteko eta eztabaidan parte hartzeko aukera eduki nahi dute. Kultur industrian eraldaketak gertatu dira. Paradigma aldaketa honen baitan, eta azken urteotako inkesta zein azterketek erakutsi dutenez, eten bat gertatu da. Eta gaur egun hezkuntza arautuak ez du bermatzen euskarazko kulturgintzaren transmisioa. Ezinbesteko deritzogu une hau baliatzea euskarazko kulturgintzaren transmisioaren gaia lehen lerrora ekartzeko. Irakurriko duguna da hainbat eragilek hezkuntza lege berri horren aurrean dugun jarrera eta ditugun proposamenak. Bildu ginen hainbat kultur eragile, euskarazko kulturgintzaren egoerari buruzko irakurketa partekatu bat egiteko. Ondorio asko atera genituen, baina bat izan zen euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan, ez etxegiroan eta gaur egunera ekarrita ez da ingurune digitalean ere. Zere, baina Nafarroara salto egin da, maiatzaren 2 greban daude Nafarroako haur eskoletako hezitzaileak eta Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak eskatu die bertan bera usteko. Haren arabera, Nafarroako udal eta kontsejuen federazioarekin batera landutako proposamen bat erarazi diete greba antolatu dutenei. Hau da, 03 plataformari. Abiapuntu egokia dela uste du eta horregatik testua aintzat hartzea eskatu die. Komunikabidei adierazi die proposamenak aurrera eginez gero, 03 urtekoen haur eskolen aurrekontua 27 handituko litzatekeela. Haren esanetan akordio hori irailean hurrengo ikasturtearen hasieran sar daiteke indarrean. Juan Mari Torrealdai idazle eta ikerlaria hil eta 2 urte eskazera, Usurbilgo udalak eta Jakin aldizkariak Juan Mari Torrealdai beka aurkeztu dute gaur. Bi erakundeen arteko hitzarmenarekin, Torrealdaik bere bizitzan landutako esparruak eta ikertzen jarraitzea bultzatu nahi dute. Zehaskako guraso, ikasle eta irakasle batzuek Pirinio Atlantikoetako Akademia Ikuskaritzak Baionan duen egoitza okupatu zuten atzo arratsaldean. Azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko eta bertan daude oraindik, bertatik ez direla mugituko gainera adierazi dute hezkuntza ministroarekin hitzordua lortu arte. Momentuz ez dugu ez elkargoaren behirik ez EEP-ren behirik, espero dugu ondoko horrenetan eien behi izatea eta orain arte sustengatu gaituzte, beraz pentsatzen dugu eien sustengoa jasoko dugula. Hemendik ez girela mugituko ministroak hitzordu bat eman arte. Ministro behiari galdegitzen diogu, bera baita minoritateen gutxiengoen espezialista baita. Baionatik Iruñara, Iruñeko udalaren traben gainetik, bere egitaragua aurkeztu du Herri Sanferminak plataformak. Enrique Maiak festen erdionetik kanporatu baditu ere, alde ezarrean, emanaldi eta ekitaldiak eskainiko dituzte. Gainera, protesta gisa kalegira itzurazko manifestazio batera deitu dute uztailaren 10erako. Por las declaraciones sesgadas y discriminatorias de un grupo político y el mismo director del área en plena reunión donde exponen que se trata de recuperar el espacio de Antoniuti para los de siempre. Esas son palabras del director del área de cultura, Jorge Urdanos. Antoniuti no es un espacio idóneo para los colectivos de la diversidad. Esas son palabras del grupo político Navarra Suma el día 8 de junio que salió en prensa. Insistiremos en la lucha social por dignificar nuestra labor en el pleno de la sociedad pamplonesa y exigir el respeto a la labor de nuestros colectivos, así como el reconocimiento a su trabajo constante y continuado en el tejido social de esta ciudad, que contribuyen a favorecer la convivencia comunitaria. COVID-19 kontrako txertoaren 2. dosia ez da adinekotara eta pertsona kalteberetara mugatuko. Eta Hego Euskal Herrian, herritar guztiek izango dute zista jasotzeko aukera.
Hala iragarri du gaur Espainiako gobernuko osasun ministro Carolina Dariasek. Ekonomian makina erramintaren nazioarteko azokak 4. eguna du gaurkoa. 2 urteko honetan, adiben artifizialean jarri dute arreta enpresa askok. Udane Arbeo lankidea, Ibarmiako lankideekin izan da. Bueno, egia da, azokan ja veteranoak garela, aurten ere ezinbestekoa zen etortzea, eta azkenean hemen erakusten duguna da gure 3 produktu lerroen adibide bat, ez? Guk dauzkagu 3 makina mota, eta azkenean bakoitzatik bat ekarri dugu, bat oso handia da, eta orduan maketa moduan ekarri behar izan dugu, eolikorako batez ere rodamentu eta brida handiak egiteko zulatzeko eta torneatzeko makina bat, eta gero ekarri ditugu zutabe mugikorreko zentro txiki bat, azkenean gure txikiena dana, baina merkatu batzuetarako eta momentu hontan ondo enkajatzen duena merkatuan, eta guk zentro universala deitzen dioguna, pixkat pieza handiagoak lantzeko. Eraginez, piztu izeneko egitasmoaren baitan, 8 proiektu sustatuko ditu Debagoiena 2030 sareak. Eskualdeak trantsizio energetikorako bidea egitea du helburu. Erronkari aurre egiteko, enpresa, udal eta herritarren arteko elkarlana ezinbestekoa da. Bakoitzak bere aldetik lortuko lituzkeen emaitzak hobetzeko bidea bai da. Elkarregin gehiago gara. Eta horregatik gaude gaur hemen. Atzera ezina den energiaren erronkari erantzuteko eskualde proposamen batekin gatozelako. 2020 urtean, DO30 gobernu batzordeak erabaki zuen, Debagoienean iraunkorra eta berriztagarria izango den eredu energetikoa sustatzea. Nagusiki, sorkuntza berriztagarria, autokontsumoa, efizientzia eta sentsibilizazioa bezalako esparruak landuz. Debagoienean iraunkorra eta berriztagarria izango den eredu energetikoa sustatzeko 2 urtetan luzatu den prozesu bat garatu da, prozesu partekatua eta kolektiboa izan da. Hala, herritarrekin, sektorean lanean ari diren erakundeetako ordezkariekin eta udalekin elkarrizketak egin dira, interpretazio kolektiboak ere, eta baita ikerketa legedi eta abarren arakatze sakonak. Erronka ikaragarria dugula, era globalean, eta tokian toki erantzun bat eman behar digula. Eta hortarako, deialdi bat egin behar digu pertsonen, eragileen eta erakundeen ardurari. Ekonomiarekin lotutakoekin bukatzeko Espainiako Kongresuak lanaren nazioarteko erakunderen 189 lan hitzarmen berretsi zuen pasaden astean. Horrela, Hego Euskal Herriko etxeko langileek langabezi saria jaso ahal izango dute aurrerantzean. Confebaskek ordea uko egin dio lan hitzarmena negoziatzeari. Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kaztariak gaiari heldu dio gurean. Uste pakete honek gobernuak langileen alde duen aurrera pausoen barne sartu ditzakegula. Egia da oraindik neurriak mahai gainean dauzkatela, negoziatzen ari direla. Batez ere hemendik aurrera giro inflazionista honetan eta hemendik aurrera gerta daitekeen krisiaren ondorioak saihesteko neurri horiek negoziatzen ari direla, baina beste aurrera pauso bada, eta egia da paperak ez dituzten langileak ez direla barne sartzen, baina badakigu gobernuaren barruan baita ere hau kontutan hartzen saiatzen ari direla, eta badirudiela inmigrazio legearen inguruan eta aldaketak egingo direla. Politikan atzo etortzekoa zen erabakia, baina gaur jakinarazi dute. Zigor auzitegiak Jon Parot baldintzapeko askatasuna onartu du, baina fiskalak helegitea jarri dio epailearen erabakiari. 32 urte daramatza espetxean Parotek, hala bakebideak Emmanuel Macron Frantziako lehendakariari dei egin dio gaia berehala bere gain har dezan politikoki. Estatu buruak eta bere gobernuak ez dutenez bake prozesua kontuan hartzen, uztailaren 23an Ipar Euskal Herri osoa blokeatuko duela iragarri du bakebideak.
Sare euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak salatu du Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak trabak eta oztopoak jarri dizkiela larunbaterako Iruñean deituta duten mobilizazioa egiteko. Zehazki manifestazioaren aurretik egitekoak zituzten 4 zutabetik 2 debekatuko dituzte. 2 egun eskaz falta direnean, ekialdekoa eta mendebaldeko zutabeak hain zuzen. Euskal presoek oraindik ere jasaten dituzten salbuespen neurriak salatuko dituzte protestan. Iruñeko kartzelak presoei jarritako oztopoen berri eman diete Nafarroako ordezkariei. Foro sozialak dokumentu bat osatu du, eta Jose Luis Arasti Pérez, Espainiako gobernuak, Nafarroan duen ordezkariari eta Nafarroako parlamentuko talde politiko guztiei eman die, baita Nafarroako gobernuko hainbat kardunei ere. Bestelakoan itzuli da azken arrok jaialdia Mendizabalara. Gaurtik larunbatera arte hainbat talde igoko dira Oholtzara. Milaka pertsona askotariko munduko tokitatik hurbilduko dira jaialdiaz gozatzeko, eta batzuekin izan da 11 telebistako lantaldea. 1000 inguru edo, leku guztitatik, langileak eta hori, Castellón, Albacete, eta gero jendea, atzerritatik ere bai etorri dira ikustera. Yo personalmente soy de Murcia. Yo soy de Sevilla también, es la primera vez. ¿De Bilbao? Que no le falte nada a las personas que están aquí en el glamping, si algún colchón está pinchado, recambiárselo. De Albacete. De Madrid. De Zaragoza. Pues nada, ver el festival y pasarlo lo mejor que podamos y ya está. Pasar calor y disfrutar, espero. No, Fesprin, así los que más. Toy Dolls, Dipty Honey, Ilegales. El sábado brutal y Fumanchu esta noche. Yo venía a ver a Patti Smith y bueno, Fesprin, Ilegales, Jerry Cantrell. Udako Euskal Unibertsitatea askotariko egitasmoen bitartez ospatzen ari da 30. urteurrena, eta website bat sortu du. Bekaduna deitura du humorezko fikziozko sailak, 4 atalez osatuta dago, eta gau honetan, 9:30, 11 telebistan ikusteko aukera izango duzue. Eta orain Bekadunak izeneko humorezko fikzio sailaren aurrerapen bat joango da, eta horrekin utziko zaituztegu. Besterik ez gure aldetik, gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean, alanaieran, 11.eus atarian. Ondo izan. Bai? Sartu? Kanpoan etxongo zaituzien. Eskerrik asko. Bueno, badakizu oso momentu berezien etorri zarela, ezta? Bai. Asmo handiak ditugu, etorkizunera begira jarri gara. Eta nahi dugu zu bat gehiago izatea. Gutako bat. Hau zer da, sekta bat? Errepikatu nirekin. U, U. U. Fuerte! U, U. U. Hori da, hori gara. U. Eta nahi dut hori entzuten duzunean etxean zaudela sentitzea. Ados? Bai, ados. Eder. Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 182. atala. Erreportaje nagusia grabatzeko Larrabetzura egin dugu bidai. Bertan genituen zain J. Martina osatzen duten Javi, Katalin eta Ani. Eta beraiekin batera Jaio naiz baina kantu xortan barneratu gara. Itzbitan atalera berriz Jokin Larrañaga gonbidatu dugu. The Clayton taldeko ahots nagusia. Bere gustoko disko, areto eta kantuen berri eman digu laburrean. Musika zuzenean telebista saioa Larrabetzura etorri da gaurkoan. J. Martina Irukoarekin egin dut hitzordua argitaratu berri duten Jaio naiz baina kantu xorta ezagutzeko. Gaur gurean, J. Martina.
Abesti solteak kaleratzen egon eta gero, 2021 urtean abiatzen du taldeak Jaio naiz baina lana osatuko duten 6 kantuen sorkuntza. Jaio naiz bainagaz konposatzen eta hasi ginela 2021 urte hasieran, hortik duela urte bete terdi edo lan. Ordura arte hori, singleak kaleratzen ibili ginen soltean, momentu baten ja album bat kaleratzeko asmoa geneukan eta horra hasi ginen konposatzen ikusten. Hasieran atera genituen abestiak, askotan galdetzen ziguten, hauekin disko bat egingo duzu edo egingo duzu eta gure erantzuna beti izan ezetz. Abesti horiek independienteak zirela, zeukatela batasunik eta ez geneukala disko ateratzeko intentziorik, baina momentu batean esan genuen, guazen hasieratik disko bat egitera, osotasuna ikuiko duen ez egitea, eta horretan pentsatzen hasi ginen Jaio naiz bainarekin. Abiadura biziko bidea egin du J. Martina taldeak. Kantuak eta zuzenekoak bata bestearen atzetik etorri dira. Nik uste dut, askotan, igual pentsan dugula, banatu dugu zela experimentazio fasea eta gero albuma egin dugun fase hori edo ez, eta nik uste dut ez dauzela bereizita albumean saiatu garelako kontzeptu batetik abiatzen eta ikusten 6 kanta hauek edo 6 doinu ezberdin hauek zer euki alzurien komunean eta zein izan zen euren arteko diferentzia eta soinu ezberdinek azbehibili gara jolasten album honetan. Nik uste dut experimentazio fase horrek jarraitu duela eta horren bitartez ikusi dugula ez dela gelditzen bez, ez? Album berean disiplina oso ezberdinetatik edaten daurie zen kantak dauz, ez deko zer ikusirik dolu gabe abestiek edo gazte baten ametsak, ez? Oso ezberdinek dire, baina era berean badauz konekteta, badeki zeo zer fondoan komunean eta hori guretzako interesantea kantak lantzerako orduan. Ikustea zer lotzen duzen proiektu honek zer dekon komunean, abesti hauek zer dekien komunean, baina era berean bakoitzak ze esfera, atmosfera sortzen duen, ez? Urrunetik ikusten zaitut, eta urruntzen zara gehiago. Esperimentazio unean dago J. Martina taldea, baina dagoeneko ikusten dira, talde nortasuna duten identitate puntu batzuk. Noiz bat esan dugu, ez? Norabide bat igual hartzen dugu, baina ez dugu uste ez helmuga batera iritsi garenik, ez da helmuga batera iritsi nahi dugunik. Esperimentazioa espero dugu gure bilbidean zehar egotea, ez dakigu ze etorriko den aurreago, baina behintzat espero dugu ez estankatzea, ez inon, eta, elektronikoak diren elementuak erabiltzeak baimentzen digu modu desberdin baten esperimentatzeko, soinu infinito soinu dauzkagulako, infinitu bateria, infinito incluso efektu dauzelako, eta orduan, ez esperimentatzeak arazo igual larriak ekaritzak gure musikan bastante similara izan dezakelako guztia. Gero nik uste dut dagoela guai, heltzen zarenean punto batera eta nik uste dut album honegaz ikusi dugula eta inkluso album hau eta gero hasi garenean zeuzer barrie konposatzen ikusten dugula jadeko gula zeuzer dana gurea. Hartu dugu zela ohitura batzuk edo hartu dugu egiteko modu bat, doinu batzuk edo behintzat doinuak lantzeko modu batzuk, inkluso akordeak, ez dakit, ja sentitzen dugula hau da zeuzer gurea dana, ez? Sentiuten garenak identifiketa horregaz, igual aurretik zala apur bat, ingo guelako zeuzer, baina bain apur bat komplejo gitzi hau dekogula imitatu nahi izate horregaz, eta igual saiatzen garela apur bat. Inkluso ja jenteak igual esaten dozku entzuten deuz eta hori da Super J. Martina, ez dakit zer, igual lenguan lagun batek bai produzitzen deuela eta lenguan nintzen doinu batzukaz eta biabotzetara egin du nahu eta eske me sonó Super J. Martina. J. Martina zeu zer, da eiteko modu bat edo behintzat pertsepzio bat. Da zeu zer oin, supongo, ez espero aurreago izatea,
Bai. Eta ez dugula jarten limiterik bez, osea, nire ustez hori da aberasgarria. Neuzkarriek itxutu naute, jarri gorriak ikusi arte, atzetik goazen okerrak zuzen. Neuzkarriek itxutu naute, jarri gorriak ikusi arte, atzetik goazen okerrak zuzen, eroritakoa guretzat batzen. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen hautamalez. Hemen egon nahi nuen edo ez, beharrak mugitzen hautamalez. Ez da erreza J. Martina musikalki sailkatzea. Prentsak nagusiki trap giroetan kokatu izan du taldea, eta hori badagoen arren, askoz gehiago dago kantuen atzean. Nire ustez, batzutan dago, ambizio handie, nobedadean berri emoteko edo nobedade horretatik etekin aterateko eta gero benetan ikusten duzu igual ez dagoela interesik ikusteko benetan nondi datorren hori nobedadea, nondik edaten deuen zer dan, esatea bost talde disiplina ezberdinek egiten durienak dana dela trapa, hori da ignorantzi lehenengo eta behin traparekiko, porque trapa da zeuzer espezifikoa, oso kontzeptu zabala da eta dekoz bere eta malgue eta barne biltzen duzela gauza ezberdinek, baina nire ustez badeko ignorantzi baino interes falta nire ustez, jakiteko benetan zer den talde honek egiten duen, edo batzutan bai gure da etiketeo eta igual esteko etiketa zehatzik, nik ez nuke jakiko momentu honetan esaten zer dan J. Martina, J. Martinak edaten deu popetik, edaten deu elektronikatik, edaten deu trapetik eta edaten deu teknotik. Bai, azkera jotan esaten dugu pop garela, apur bat popa dan hartzen duelako, eta ez garelako inonen kasillatzen, eta ez dugulako horren behar. Orduan, eta popa gara esaten dugu, eta batzutan pop elektronikoa garelako batzuk nahi dutelako elektroniko hitza sartzea, orduan, kontentar, pop elektroniko, baina, ez esateako. J. Martinaren kantuak hitzetatik abiatzen dira. Melodiak, ahotsak eta letrak dira lehen, eta gero kantuen kapak gehitzen doaz. Kantua borobildu arte. Gure abestitan garrantzi baten diogu letrari gehien bat, eta katenetan badaukate gaitasun oso handia melodia oso interesgarriak egiteko, orduan zentraia de handia, ez guztia baina handia hartzen dute letrak eta ahotsaren melodiak. Orduan gehienetan ahotsetik hasita edo melodiatik hasita, harmonia bat simpleki jarrita, sortzen dugu kanta, ez? Kanta dau ahotsaren inguruan sortuta, ez da un empaste, behintzat zeratzen gara, ez da laugarren maila batean dagoen zer, baina bai ahotsaren inguruan sortzen den elementu bat. Bai guk esplotetan dugu hori, badakigu hor dagoela zehozer eta batez bi ahots direlako, ez dakit ahots bat bakarrik izango bazan, hola izango zan, baina bai bi ahots izen da eta konplizidadetik hartute bi ahotsak eta gero hor sortu aldiren jokuek saiatzen gara esplotetan, bere da uste dugu punto bat guk nahi egiten dugula, eta egia da kantatan igertzen dela eta askotan ahotsak bakarrik agertzen dira, ez dau, iziltasun handie dau baseetan, inkluso baseak askotan oso sintetikoak izaten dire bai. Eta egia da justo azkeneko albumean nik ustot instrumentalak hartu duela aurreko abestietan baino indar handiagoa eta ustot zentzu honean, hau da, ikasi ogula apur bat instrumentalan eta ahotsan arteko ekilibrioa topetan, inkluso ahotsa bebai batzutan sinte bat moduen erabiltzen, edo jolas horretan ikasi ogula bebai. Behin melodiak osatuta, kantuak jantze egin behar dira. Horretarako, elementu elektronikoak eta analogikoak erabiltzen dituzte, eremu bakoitzaren gustoko gauzak aukeratuz. Mundu elektronikoak ematen dizkizune baliabideak dira elektronikoa eta analogikoak. Danak doze batera, aldozulako erabili analogikoa den edo zer eta elektronikoki tratatu. Eta gainera, hasieratik saiatu garena izan da zuzenekoan
reproduzitu daitekeen zehose egiten. Ez gara limitatu bakarrik zuzenekoan egin daitekeena bestela askotan pobrea geratu daiteke, baina bai gitarra eta teklatuaren inguruan dauzen elementuak ez dira reproduzitu ezin ditugunak. Ez dago oso rekargatua behar, ez dago 10.000 kapa adibidez. Zuk esan duzu moduen itxaso, soinuek dire infinitoak eta gainera elektronikan bitartez, ikusuz 8.000 aukera, baina esatea, nahi dugun zeuzer gero zuzenekoan aldogun alandu edo horrek ja mugatzen dut eta horrek ja ipinen dut mugituko zaren zelai bat, ez? Limite batzuk eta hori ondo da. Askotan sorkuntzarako behar direnak, bestela. Eta aparte nik uste dut askotan elektronikak dekon artifizialtasun hori aldozula baliatu bebai zure proiektuen oinarri moduen, nik artifiziala gure dut esploteu, baina nik uste dut guri behi interestan jakula analogikoa edo sakonean dagoena edo apurat humanoa dana, ez, musikana orduen. Uste dut, deko guzela elementu batzuk, izan aldana gitarra, izan aldana autotuneri gabeko momentuek, izan aldienak lokesea, emoten dut zienak mugitzen diela artifiziala dan edo elektronikoa dan eta analogikoa danan artean. Emoten dauela dala futbol partida bat analogikoan eta elektronikoan artean. Eta igual pentsatzen du jendea gu gorrotu dugula punka eta gorrotu dugula gitarra bateria eta ez da holan. Nik uste dut gero eta aukera gehiago musika egiteko eta esploretako musika egiteko zen posibilidadeak gero eta hobeto dala, ez dakit. Beste talde batzuekin batera, gazte belaunaldi berri baten bozgorailu dira J. Martina taldeko kideak. Musikatik haratago doan egitasmo bat izan nahi du Iruko bandak. Ez dakit pisu handieran, asko esatean gu. Ez dakit, gu saiatzen gara, gu badakigu musika egiten dugula, gozatzen dugulako musika egiten, eta musika da guretzako arte disiplina bat, guztainakuna hor murgiltzea, guztainako aztertzea, guztainako panorama musikala jarraitzea eta aztertzea zer gertatzen ari den momentu honetan. Eta gu badakigu hori gozamenetik egiten dugula eta bai interesetik edo inkietude horretatik, baina badakigu bai musika egiten dugula zeo zer gure dugulako, esan edo zeo zer gure dugulako mai gaineratu. Nahi dugu mai gaineratu planteamendu bet edo proposamen bat, kasu honetan esfera musikalean mugitzen dana edo artean esferan mugitzen dana, baina politikotik asko dekona bai, artean moduen orokorrean harreman inevitable bat dekolako politika gazez, baina guk gure genuen apur bat mai gaineratu, borondate bat, kezka batzuk, ezin egon bat, gure generazioak bizi eguena, aspektu askotan ez bakarrik, batzutan inkluso maitasunen aspektutik edo aspekturik intimoenetatik, baina bai gure dugula gure proposamenan bitartez behintzat borondate bat mai gaineratu. Eta jendeak horregaz konektetan badeu, uste dut, egin handi baten betetan duzula zure funtzioa edo oso pozgarria dela guretzako hori pasetan bada. Jendeak sentiduten badeu bere abestiren bat. Hor kokatu daiteke ere ibilbedi talde nafarra. Jaio naiz baina diskoko ez daukate zer kantuan, bi taldeak bat egiten dute sorkuntza lanean. Ibilbedi izen da beste proposamen bat guri interesa sortu jozkuna ezagutu gendu zenean, hemen justo Larrabetu nentzuk gendu zen lehenengo aldiz gaztetxean, eta eurek aipatu gintuzten euren kontzertu eta gu geratu ginen harritute
momentu horretan ez genekilako ze puntutan arte heltzen zen gure proiektu ez, eta hor lehenengo aldiz ezagutu ginen, eta esan genuen gure proiektuek oso ezberdinak dire, oso disiplina ezberdinak lantzen doguz, edo behintzat, gure egiteko moduak oso ezberdinak dire, baina badeko gu sensibilidade bat hor, ez dakit interesante alda nahi zen, eta hortik urten zan zer bat eraiteko proposamena. Eta, kanta polit bet urten da hortik oso posi gauz kanta horregaz. Esan nizun etortzeko, esan nizun geratzeko, ta ez etorri mesede.